zuekin, Aitziber Grados! Hola! Gabon! Zer moduz? Biondo, urduri beste behin, baina bueno, normala da. Saio hau, hasi nahi dut galdera bat botatzen, bale? Serio hartu, Importantea. Zuek ChatGPT erabiltzen duzue? Bai, batzuk ez. Bueno, guk ere ez, bale? Saio honek ez du ChatGPT, GPT, euskeraz, erabiltzen. Baina gaur salbuespen txiki bat egin dugu, bale? Ze saioa modu originalean hasi nahi genuen, eta orduan, ChatGPT-ri eskatu dizkiogu hainbat kopla, limbo aurkezteko, bale? Orduan, hementxe daukat papetxoa, bale? Eta hauxe dio ChatGPT-ek. Ez da infernu, ez da zeru, limbo da hau. Eta festaz beteru. Txorakeria, dantza eta saltxa, hemen barreak ez dute pausa. Ze ona, Bale, eta azkena nire favoritoa. Eseri lasai, hartu leku. Hemen gaua badoa, klak eta kuku. Bueno, bastante klak eta bastante kuku, bai? Zuek hartu leku, eta egingo diegu kuku, orain datozen bi gonbidatuei, haiek badakite herrimatzen eta oso ondo gainera, baina gaur ez dira bertsolaritzaz hitz egitera etorriko. Zuekin eta ongi etorri emango diegu, Aner Peritz eta Aiza Intxausti! Oso ondo. Bueno, zuek egunean, zuen egunean, eserita edo zutik ematen duzu eguna? Gehien bat? Eserita gehiago. Eserita gehiago. Bai. Vale. Naiz eta bertsolariak izan, bai, Bai. Bueno, eserita kantatzen dugu batzutan, Ah, claro, Eta atzean egoten gara. Karo. Vale. Kare. Bueno, orain eseriko gara, bale? Eseriko gara, txalo bero bat, Aner eta Aizaren zat. Bueno. Zer modu zaudete? Ondo. Bai. Bueno, Aner? zubak izun, no? Zerbait esan didate, bai. Saiatu nahiz esaten aurpegira... Da telera ekarri nazu. Ja, baina eski bestela, hemen ja zen como egin behar duzula derrigorrez, Zer? 2024ko abenduaren laua, deusto. Gogoratzen zara? Saioa. Joder, musika hau, no? Bai, saio bat hori da, eta kantatzen zen duten Maitek, Mirana Muriza, ni musikari liberekin, idoia. Bai. Gero, afaltzera joan ginen. Herrikora. Bai, hori da. Bokatak. Bueno, eta zuku gata bat. Bai. Dena ere ez da kontatu behar, igual, bueno, Bai. Eta bizuma zordiazu. Joder, tia. Izan. Bai, 850. Bai. Joder, hainbeste drama pa Ja, esto. bakit, baina eske, nola, no? Bueno, 850 berez. Berdin du, barkatzi zut. Eskerrik asko. Vale. Ja, hor beti egoten da zalantza, Ja, ze maten, ez da. Ja, bai, kutra bezala, no? Baina, 5 sentimo, euro bat, Claro, bizumen bada justifikatuta dago. Ya está. Listo, bai, que pentsat. Oso, txalo bero bat, bizumonegatik. Importantea da. Ai, askazo beto, ya está. Pentsaz ezer txarrago esan ez da zula. Ja. Intenso hasi gara, Ja, bai. Bueno, zuek noiz egin zineten lagunak? Bertsolaritzagatik edo ez? Pixuan ez da, igual. Bai, berez, korrika bateko parrandan akoplatu zinen pixka bat, bakarri geratu zinen. Bai. Wow. Bai, liga nahi nebalak autobusa galdu neban, eta zuekin akoplarintan ze eneban liga. Bai. Vale. Eta goratzen duzue lehenengo oztopatu zineten aldi hori, edo nola izan zen? Nik oso memori txarra daukat. Aurretik be, inoiz... Osea, nik banekin nortzinen. Bai, nik be, bai. Bertzolaritza ditzek. Eta saioren baten, zumantolatzaile Lizardi baten, inoiz koinzidu du. Baina, hor nigo goratzen aizu nintzalatxos nagunera, eta... Hene ban inorri ikusten hor, pizkat, puti bueltia etxen. Eta, Ruxo Alkorte eta guazan, eta, bueno, erdi ezagunak, eurakin, hori lagunak. Vale. Ja, txupito, eta... Bai, eta barrura. Eta Kristo Mozkorra. Bai. Eta orain, batetik 10 zenbateko lagunak zarete? Bastante amar, no? Amar, bai. Esan biok batera. Vale, berriz. Esan du. Badilla. Amar.
Ez dit balio. Niren bile... Baina benetan da. Bai. Nor da bestea baino lagunagoa? En plan? Beti dago bat gehiago tiratzen duena, normalean. Orain zu, bai. Vale. Osa, orain. Bueno, bai, igual normalean. Normalean. Bai. Isakera kontua, Vale. Bai. No? Daude bi lagun mota, bat twin melody moduan, direla igualak, eta beste bat direla mirri eta txiribiton moduan. Zuek ze taletan zaudete? Igual twin melody gehiago. Bai. Tia. Ez que nahi twin melody krintxasko. Ja, baina antzeko gara diferentiako ino, no? Ja, igual Edo? Bai. Igual bai. Vale, bietako zein da inpuntualagoa? Ni. Bai. Zenbat denbora irauten du zure... Segun gaur 5 minutu bakarrik. Bueno. Gaur 5 minutu. Egon da nao, ordu tapiko zuritxeko. Egun oso txar bat izango zen. Bueno. Nik uste dut entrevista hau ez dela ondo bukatuko. Zerrena, amarretik bira gaitxeko da. Ordu tapiku normalean ez, tia. Lekitxo era tardate oso. Vale. Bueno, Bai. ni. Vale, zu. Bietako zein hilko da lehenengo? Aner. Ni. Vale, oso argi. Gainera beti esate oso. Nik, bai, bueno, orain ja ez dut esaten, baina lehen pila bat esaten duen nire ustez 40 urteren nintzela iritsiko. Baina ez dakit zergatik esaten dudan. Hombre, justifikazio bat egon behar da horrein atzean, ez? Ja, ez dakit, baina rollo vibra. Vale, Ez dakit, Ez que orain ja gero eta gertuago ikusten dut, orduan. En plan, askazunen 16 urte, eta plan, 40 urte, que vieja. Gero, ja. Ze modutan, ez que igual hau gorra da, baina, ze modutan gustatuko litzaizueke hiltzea, diot, ez bada eriotza naturala. Nik aukerat. Ez dakit zelan, baina nahiot gazte hiltzen banaz, enterroa epikoa izatea. Epikoa. Rollo, Lekitoko plazan eszenaritzoa. Bai, tipo... Humiltasuna, Bai, hori da. Nire enterroko superprotagonistino joti xan. Vale. Osa, gazte hiltzen banaz gogoratu, Lekitoko plazan, holtza bat. Eta bertsolaririk ez, ala bai? Bai, en plan, lagunak, kantatia, negarrez pozik, anekdotak. Jo, eketia. Nik beste entierroa daukat buruan, baina ez da gitarlen esan. Esan, ez da oso legala, baina derrigortu nik eta benetan esaten dut, como hemen lagunen bat badago, eta jakingo du, nahi dut, hiltzen da izenean nire lagunek montatzea festa bat, rollo afari oso divertitua, oso divertitua, eta afaltzean ni, rollo brotxetak. Eta daukat mobilean lista bat, banatuta jendea eta gorputzatarak. Bai, nik izterra daukat. Ezkerreko. Bai, benetan, baina, osa, benetan nahi dut rollo... alimentatzen zaki. Ez dugu egingo, baina ezin zaio esan ze, aserretu egiten da. Bai, beti. Nahi jendea komprometitu zai. Bai, beti berdina. Eta batematekin izan duzu tipo eztabaida, anerrez, eskenik nahi dut hau. Ez, ez etorri. Vale, wow. Ez baina, ni nahi dut igual espantzati bat. Ez, oraingoz ondo banatuta dago. Osa, jendea normalen ez dut nahi zer, orduan zer ja. Claro. Vale. Eta eskelan zer jarriko zenukete? Bestearenean, batako bestearenean? Hain titi txikiak eta hain bestera gusten zituen. Vale. Nire titien inbidiatan bizi zen. Hain txikiak izan arren. Bai, total. Hemen daukat apuntatuta Tenerife, ez daki zergatik? Tenerifera joan ginen Gabonetan. Gabonetan zan? Gabonak, bai. Hilen iruan edo izan. Igual, bai. Egun terdi, joan ginen Tenerifera. Tenerifera egun eta erdi. Bai, zenik enuen oporri, ja dena gastatuta, asteburua bagarri, ja desesperatuta lanean, eta sin más, joan nahi nuen. Sin más Tenerife. Bai, esan nuen Tenerife, pizkate guzkia mesedez apur bat, eta jak egun terdi zen, pulserita, todo incluido, hotelean. Maria, vale. Giri seinorekin akuadanse egiten. Eta da gero akoparkera joan ginen. Bai, nik akoparka zen nire ilusio handiena. Baina la konbentzitu nuen. Akoparka Tenerife baino hemen ere badaukazio baten bat, Ez que lagun badaukagu oso zalea Sian parkena. Bereziki. Sian park. Sian Tenerifeko. Baina aparte. Dela munduko honena, no seke...
Eta munduko onena izan zen? Bueno, ez ditut munduko asko probatu. Karo, orduan. Baina, aparte, mengoetan hotza, urtarrilan. Ja, aparte. Egia da. Egia da. Eguraldi ona egin zizuen? Bai, no? Bai, nahiko na. Bainatu ginen. Osa, piztinan egon ginen fuerte hazen rollo. Lagunei selfie bidaltzen plan, hemen piztina. Karo. Urtarrila. Da, gero bueltan... Bai. Igandea zen, justu gainera Gasteizen Anari Belako kontzertua. Vale. Eta kristona izea. Heldu ginen loiura. Aterrizatzen, saiakera, ezin. Buelta batzuk emoten badiatik, berriro aterrizatzen saiatu, ezin. Benetan? Da Bartzelona mokatu genen. Egun terdiko bidaia. Osa, demora gehiago bidaian... Autobusa Bartzelonatik loiura. Ai, ama. 7 hor da autobusa. Eta ja nari gukatuta zeukan. Bai. Da belako kere, bai. Ez dieten heldu kontzertua ikustera, claro. Ez. Bai, beste egun terdi bidaian. Opor garestiak, Gainera, bai, ponzerita. Aparte, bai. Zenbat, gutxi gora bera? Vale. Garesti. Hegazkinera igo aurretik baduzue ritualen bat edo aitaren egin edo ezakit. Ez, aitaren egita igual, ez? Ez. Nik ez. Ez nahi zasko, igual bai. Ez, ni normalean ez. Eta esan didatea ere, zuk egin zenuela jaunartzea, katekesia ez daki zer... Garai baten nintzen Jesukristoren fan handiena. Benetan, osea, katekesian ta, como, sinisten duen kabreatzen nintzen jendearekin, en plan, etzuelako serio egiten. Benetan? Nintzen, como, txula enpollona, baina zekizkiena, como, Jesukristoren abesti pila bat. Benetan? Bai, eta sinisten duen pila, gero pasazitzaidan, gauza batzuengatik. Baina, bai, garai baten, bai, eta egin nuen komunio bat, gero nola da? Konfirmazio. Hori ez. Nintzen konfirmatu. Bueno, nire monagillo izan nintzen. Bai, zera izan. Bai, ja, holtza gainean txikitatik. Baina, zen atentzioa deitzea, pues, gustatzen zitzaidalako, igandeak, arropa polita, ez dakiz zer, senyora guztiak begira, bueno, ondo. Eta katekesia ere, bai. Eta, bai, oso divertigarria. Enekien neskak altzirela monagillo izan, ere ustez monagillo zen mutilak. Igual lehenengoa izan nintzen, Ojo, igual zeraingo Elizako lehenengoa izan naiz, Aitzindaria. Vale. Eta Aiza, zure kasuan? Nire gurasoekin ninduten bataiatu, ateak ziren, orduan, sin más, como niño jabe enuen egin, eta gainera nintzen justo rollo hater. Bai, atea maxima. Bai, oza, nire klasiko danak egiten, ez dakiz zer, hater. Noiz arte. Baina, DBH lau estatu batuetara joan nintzen. Bai. Eta, heldu nintzen, zuek Elizara joaten zarete, bai, tipo, mierda. Orduan, astean bibida Elizara jaten hasi nintzen. Baina, zure kontutik, oza, diote edo, zure bertako familia. Bai, bertako familiarekin, bertako familia oso sinastuna zen, orduan, jaten hasi nintzen, da, karo, hasi eran pixkat jarraitzeko Elizako rolloa, Amari. Ama, tia, ekarri bibliza bat, euskeraz. Inglesez ez dut ulertzen, oza, ekarri bibliza bat euskeraz, orduan, punpunda, apurka, sinisten hasi nintzen. Benetan da? Bai, oza, benetan de... Nivel extremutara, Osea, ontxe kontakotzet. Osea, hasi nintzen siniste, baina, karo, lotzia mote ustan. Osea, lotzia mote ustan esatia, haupa, aizanaz eta sinestuna naz, gainera munduko hate errantizien aizanaz. Karo. Baina, esan Elizia katolikoa, kristauak zirean, baina Bautista del Sur deitzen zirean. Bautista del Sur. Bai, da, bueno, estudio de la Biblia, no sé qué, da, esan, konfesan nintzen, esan, ambito, listo, sinestu etxeot, eta bertan bataiatu nintzen. Armairutik irten nintzen. Altare baten bainera bat. Ni bat azuri bateaz. Zer diozu? Bai. Nire gurasoak ateuak, baina, bueno, onartzen du zuk naixuna orduan, Skypeetik ikusten nire bautisua. Euren 15 urteko alabia. Eta nik, jura, momentu horretan, sinisten eban, niri jainkoak eustala estatu batuetara, bere hitza entzuteko, eta bere mezua ona ekarri berne bala. Orduan esaten eban, zelan cojones enbion nik hau. Osea, ya pentsatan eukan en plan, vale, Elisa zabalduko lekitxon txikitsua, tipo, 3 pertsonaz estudio de la Biblia, da zabaltzen joango dau, porque hau zabalduen bida. Ze, hau ez bo zabaltzen nire lagundanak eta nire familia dana infernura doia. Orduan neukan angusti bat, danak infernura doiaz, Jesukriston parkamena lortu bida. Hola, neoza, nivel horretan. Da hor neuan, orduan bai, hori pasan eban.
pasan eban hori. Jode pasatzen nuela, eta gaur egun ez. Ez, evidentemente ez. Eta, noiz konturatu zinen ez? Osa, hau askotan galdetzen da, ez dakit momentu, nik uste dut hango kontestu da nahi txezala, ez da, hango munduen ulerkeria, hango komunidade baten parte isatiarren, imaginateot. Sekta, igual? Bai, totalmente sekta, eta burojan, literal. Komunitate. Bai, komunitate. Politago. Baina, kara, amengo oinarrizak beban eukasan, orduan gero bueltatu nintzanean, biblizia esan urten maletatik, hori badakit, baina ez dakit ze momentutan utzi nion sinesteari, baina gogoratzeot, heldu da, 3 egunera edo amotoko jaizak zirian. Vale. Deuan gatibon kontzertua. Da, holtzatik esaben, nordoa infernure! Da, danak, danik, ez dakiz egiza dela. Wow! Wow, zego gorra, Bai. Zego gorra. Ostras. Buruzelan jaten dan, literal, osea. Hau da anekdota superrona, Kristo fuerti da, bai. Ostras. Orain galdera existenzial batzuk egingo izkizuet, eta da, zer eskatzen dio zue bizitzari? Buah. A ber, nik ez bizitzea amargata. Vale. Ondo dago hori. Bai. Osa, jentia eukitzen guruan. Ni nahiko ados lagunak esan behar nuen, jendea. Lagunak onak. Zeregina, no? Osa, como ez egotea oso aspertuta demora guztian. Bai, ez eukitzi lan gehi zeibez. Bai, hori ere, bai. Bai. Bueno, lako gauza. Bai, lako esan. Hori ez daki bizitzari eskatzen zaion, no? Etortzen da, ala ez. Bai, batzutan putadak etortzen diz, da, ez izu tranquil bizi. Ez dakit. Beste galdera da, badaukazue, ze existentziala, badaukazue bizitzarako planik edo improvisatzen ari zarete? Improvisatzen. Bastante improvisatzen. Bai, nik gutxi oso txarra naiz. Ez que bertxalariak dira. Tengo uso zerbizitzen. Txalo, bero bat, anerretan izaten zako. Ez kerrik asko, pareja. Ba, improvisatzen jarraitu. Laster bat. Aio, txalo, portea. Uno lo canta duro de verdad. Eta kanta hau? Oiba. Bueno, orain saio hontako lehenengo kolaboratzaileari emango diogu paso, musikari oso famatua da, ez da Peio Reparaz, bale? Zuekin eta ongi etorria emango diogu Wolfgang Amadeus Mozarti! Kaixo. Hola. Kaixo. Kaixo. Mucha gente pilla. Eseriko naz? Bai, guazen esertzera. Zer modu zaude, Amadeus? Jo, superpozik hemen egotia berriro. Hil nintzen duela 200 urte. Emozion. Egonda zinen hemen baina? Hemen, Euskal Telebistan. Edo gazte zenan. Bueno, ilusioa egiten duzte, ateratzia, ETV-n, azkenian izan binaz famatua. Kaixo, ama! Hilda daude, bai. Bueno, aurkeztu zure burua, ezagutzen ez zaituen arentzat? Hombre, baina eukiko zute kultura pixkat. Bueno, Wolfgang Amadeus Mozart kompositorea oso handia, oso emankorra. Egin ditut gauza mordo bat, nire bizitzan. Nas austriakua, esan diate esateko austrakioa behoi zela Hitler. Ubikatzen dezute, pues pixkat antzekoa, bale? Eta egin ditut gauza mordo bat, egin dut opera, egin dut musika klasikoa, egin dut ganbera musika, baina niri gustatzen zait ganberra musika. 300 urte egiten txiste berdina. Eta parra egiten dute oraindik. Oso erraza da jendia. Zer idazten dituzu lehenengo? Pentagrama edo notak? Beira, galdera hau ez duztien inoiz? Hau gauza berri bat izan bieko da. Egunan arabera, batzutan ez daukot gogorik, eta botazik zutela punto batzuk, eta gero marrak eitarakoan deskubritzen dezu. Beira, mi. La. Ateratzen dira gauzak, oso interesantia, oso etika laboral komplexua. Igual, kontaiozu jendeari, eta etxean daudenei ere bai, zeba entzun behar duten zure album berria. Ze album berria daukazu? Atera dugu proiektua gabitz experimentatzen asko, bale? Porque ya total. Orduan, saiatu gara berrikuntzak egiten, eta atera behar ditut gauza pixkat modernoagoak, ausartagoak, sartu eta azkenengo abestian, ahotsa. Beitu. Igual kantzelatzen naute.
Baina, badakitzu, gauzak probatu behar dira bizitza onda. Adibidez, hau ez neukan probauta. Txupatxusa? Bai, ze honor botata. Eta gustatzen zaizu, atza denez? Bai, bauka como grazia bat. Ez da lehengo aldia atzen dudana zerbait ez ezaguna hauan, baino. Normalian ez doia inondo. Bai, egin txalo. Asko aldatu da musikaren industria hasi zinenetik? Zeharo. Oin deitzen diote musikaia edo zer gauza, Hau igual, pixkat konservadoria da, baina eskenatora 18. mendetik, bale? Baina banau kontaktuan musiko berriekin. Bai, Ezagutu dut backstagean Kiliki Crespo. Vale. Oso tipo jatorra abeslaria dela duka hotz bat fin-fina. Elegantia eta usain bat, mediebala. Emozta nostalgia. Eta Kiliki Crespo ezagutu duzula, musika ordenagailuarekin egitearen inguruan, ze iritzi? Pues a ver, ordenagailua, pues ez dakit, niri ordenatzen badidazu gauzako ez zaitu bega importa, baina ez dakit, gitarra elektrikoa kabliakin, zenaz Benjamin Franklin kometakin, hori usteot ez dala musika. Nik usteot, bakoitzak egin dezala nahi da bena. Eta musikari guztiei galdetzen zaie, zerk inspiratzen zaitu asko? Zein da zure gai favoritoa? Baina bizitzan edo musikan? Bizitzan. Puzkerrak. Vale. Eta musikan? Bereziki nire lehen guztinaren puzkerrak. Hau ez da txiste bat, bale? Hau dokumentatuta dago bilatu dezakezute Googleen. Nik ez nauen egingo txisteo, bale? Baina Mozart naiz bilatu informazioa, jantzi pixka bat zeuden burua. Puzkerrak! Ze harreman daukazu, beste artista ezagun batzuekin, Salierirekin adibidez? Nor? Salieri. No, ez dut ezagutzen. Ez duzu ezagutzen? Ez dut ezagutzen. Haiek ere ez dute ezagutzen. Salieri. Horregatik ez dabil funtzionatzen txistia. Ez dute ezagutzen. Bueno, Mozart zure benetako izena da edo izen mozartistikoa da? Ui, komedia modernua nola datorren, No, benetakoa bai jaiotzaz. Esan didate, bereziki gaur zatu zela promo egitera, ez? Komposizio berri batekin zatu zela, ez da? Bai, aurkeztu behar dugu, murgildu izan naiz euskal kulturaren mundu zoragarrian, eta atera dugu abesti bat eta dio horrela. Usteaz petauko da bela txosnetan. Seguro que hori zetak kopiatu diozula, ez? Nor? Zetak. Ez dut ezagutzen. Zetaken abestia, zetak? Zeutekoa da hori? 2022, ezagutzen? Baina nintzen duela 300 urte, igual kopiau duzta bera. Igual bai. No, eske hemen gauzk plagio akusazioak egiten oso ala ligera. Ez naz gelditu bat ere posik entrevista honegaz. Ba, noa. Bai. Agur. Agur. Wolfgang Amadeus Mozart. Txalo bero bat. Bueno, ze gogorra. Aurrekoan denboran bidaiatzearen inguruan aritu ginen pertsona honekin, eta ikusiko dugu gaurkoan ze kartzen digun. Zuekin, eta sarra dila, Luis Michelena! Esku, otzak, txiko! Bai, pixkatotzak. Ez dakit. Ondo zaude? Bai, ongi. Bai. Ondo denak hemen. Ondo. Horrek ezagunak. Behitu. TFM ditut nik Ainoakin. Behitu. Bale. Bai, movida raro bat. TFM guztiak bezala? Bai. Bai, akademia. Eta gaur zure TFM-az? Kasi, ez. Etorri naz pixka bat, egia esaten baldin bazu, aste guzti ondunaz ikertzen ta hola, zegoen, nahi gustatzen hau asko ikertzean, matematika eta hola asko gustatzen zait, eta gaur, garri dutena izan du da pixka bat, estadistika berezi batzuk. Estadistikak? Bai, munduan dozten estadistika motez berdinak, eta bai. Pizarra bat hola prestatuta utzi dut hor. Pizarra, bale. Itu, hor txen. Bale. Lana erra, Oso, no, bai, eskerrik asko, Asier. Eskerrik asko.
Begiratu dituzu horragoazen bitartean limbo nola doan? Limboren inguruko estadistikaren bat? Bai, flago jesatu nezkion estadistika batzuk, eta, bueno, bai, behitu nitun. Estadistika randomak. Bai, ze eskizakate loturaik. Dia estadistika batzuko lagotata daudenak, beraz, hasiko bat zuzenian. Noski, bai. Bai, nik ezakite zer. Nik ez. Bueno, Finlandian, tipo bati jarri zioten 121.000 euroko izuna. Zertikan, zeba han, multak ez dia pagatzen, karreterako multak ez dia pagatzen, zifra finko bat ez dela, baizik eta zure dirusarren arabera. Osa, aztu kobratzen baldin baituztu igual, €1.000.000 hilabetian, kobratzen zu 100 bat. Eta tipua, forratu azon, eta hori, hoi pagatu zuen. Bale, zuk zenbat pagatuko zenuke? Ostras, zertza bronkano gauza bate, sin mas. Ez. Es que depende de uneko, claro, pero gutxi. Gutxi, ez? Nei superro bateko zian. Claro, aktorea zara. Claro. Bai. Un mojón. Bueno. Guazten, jarretiko dugu. Bai, hau importantea da, ze jende asko, da, 115 artean berandu iristen da lekutara. Eta hau, esaten da, intzela, experimentazio bat, eta intzuten pertsona bat jarri nunbait, eta esan zioten, venga, minutu bat pastean, esan ja, zure ustez. Eta jende, 115 honetako jende gehienak, 77 segundo tartu zituen esaten minutua pasazela. Horrek esan nahi du, dakatela barruko erloju biologikoa nahiko transgibersatua, asuntua. Eta esaten da, pertsona mota hauek baikortasuna eta patxarakin lotzen diela. Osa, pertsona baikorrak diela, eta oso patxaratxoak diela. Bale. Zu berandu iristen zalekutara? Bai. Nire bai. Baina ordu bete beranduago. Ostra, bai, bastante berandu da, Oso baikorra naiz. Pero, zuzta rollo, aitzakila jartzen txun pertsona jotakoa? Edo egila esaten zu beti? Egila beti, vale. Kazetaria naiz. Hori garrantzitsua, ondo. Kazetariak egila esatute beti. Beti. Gora kazetariak. Gora. Boa, hau, pertsona batek esaten dugunean zein den bere izena, 160ak eta 160 kasutan ez goatzen bere izena, eta ez da hau egila da. Osa, nik aur, same jende pila dolanian, erdian izenak ez dakizkit, enagotzen. Eta denek zan diate, pero... Imaginatu ni gonbidatuekin. Ezagutu berri dituan gonbidatuekin. Kara, zuke egunero zen bat juzu? 6, 5, 10. Gonbidatu 2, kolaboratzaile 4, 3, barkatu. Ezakit kontatzen, esan dizuen. Matematikak, bueno, pero ikasten da, Bai. Bai, a ber, bosoi, zimaz, urrengoa. Vale. Epa, ez duzu ezer ikusi. Vale, 123ak gimnasioa apuntatu eta hilabete batera, hilabete bat zen, hilabete batera utziten du. Nik ez hilabete bat eta 3 egun aguantatzen jut. Vale? Zuk, bueno. Bai, nik aztebete. Aztebete. Oso ondo. Hortxe. Vale, oso gutxi, bueno, vale. Ja indugun ere estadistiken 176. Vale? Txado bero bat, ondo. Eskerrik asko. Ondo. Vale. Venga. Oain, hauek ja dia, ez dia sarean topatu dituten ikerketak. Ja hemen sartuko ga, murgilduko ga, nere hausnarketetan. Ze, klaro, ni aratago noa. Aratago. Zuek ikusten zute zifra bat, nik zifra hoi, iteut, jak. Bale, aratago joan. Noski. Aratago ikertu. Bai. Bale. Konklusik jukatera. Eta... numero bat da, bineo, geho, inberda? Jak. Atxean begiratu. Pitu. Hau, Instagramen ikusi nun, bale. Pero bueno, esaten da, benintzela ikerketa bat, eta intzitzaion ikerketa hau, ruleta rusan jolastu zuten pertsonei, ez? Eta 100 bizirik zeonez, esan daiteke, ruleta rusan jolastia guztiz segurua dela, bale? Orduan, kontuan eukitzeko, bale? Hau beste gauza bat, superimportantia. Kotxean istripua izan dutenen 115 lotan zeon. Horrek zan nahi du, loitea segurua dela kotxean, porque 195 ez nazon. Osea, esan ez ajustet. Zeat, hausnarketak, dia. Bai. Partekatzen txutenak gizarteakin. Bai, importantea oso, goipatzea. Bai, ze jakintzain berda, eman eta zabaldu. Claro, EHU bezala. Bai, pero beti hobeto. Beti do hobetzeko. Ez da zaila. Gora. Zesan behar nuen honekin, nik atzo kasi lo hartu nuen de txokotxian. Bizitzan lehenbizko aldiz izan du da, eta egila da, Osea, egila da, edo nintzen tolosatik anoi hartzunea, eta momentu batian derrepente, osea, itxinituen begilak, eta izan zien, 2 segundo, pero susto bat, flipas. Baina hemen zaude! Hemenoz! Luis Michelena! Atope. Hau da, bira, pizzak dira munduko grafiko oberenak, zera, pizzak azkenean zu jaten izanean, ja, grafiko batean dakazu, zeuneko jana dakazun. Osea, pizzak ja zuzenean erakusten dute. Hoi, beste asunto bada. Ez duzeko la pentsatu, Hau zen grafiko bat, zenbat estadistika erabilidien Limbon. Osea,
limon etzen erabiltzen estadistikaik, eta hola zihun. Orduan, oen dela bilabete intzen saiakera bat, erabilizien bi grafiko, eta gaur ja grafikoen erabilerak gora indu. Gora. Osa, ez horregatik limbo. Vale? Eta, bueno, ja bukatzeko, nahi dut, galdetu, aber ikuslaren zein uneko hori gustatu zaion nire sekzioa. Vale? Ojo. Orduan, altxa eskuak, nire sekzioa gustatu ez dizuenei. Yes! Bikain. Eskerrik asko, Luis Michelena, txalo bero bat! Ai, estadistikak, ze ondo. Bueno, gaurko azken gonbidatuari ere lekua egin barko diogu. Txalo bero batekin jasoko dugu, Jofe! Hola! ¿Qué pasa, maja? Zer moduz? Ondo. Epa, peña, gaixo. Ezeriko gara? Bai, estela bada pixka, como arraro. Ja, bai, baina askotan eman barzaio dinamismoa zaio. Ni koña, ni nahiago eta zertzea eta jazta, estela. Vale. Bueno, sekula gontzara hemen, aretontan, Jofe? Bueno, ukiet deiagu bat, baina ustet ez. Ez. Deiagu bat izatuzu, baina nun, lehen han edo? Bai, ez dakit, ezaguna egiten zait, baina ustet ez naizela inoiz hemen egon. Vale. Bueno, orain bai, ondo tratatu zaituzte? Super ondo, bai. Oso peña jatorra. Oso esageratu egi esan duzu, super ondo, Bai, irudi dagola amenazaren bat, horrez. Claro. Ez, lasai. Super peña jatorra, bai. Vale. Bueno, daukagu hemen galderatxo bat dela, beti, musikarei, ia zer promozionatzera datozen, ez daki zer, zu zerbait promozionatzera zatoz? Ez. Vale. Torri naiz eta jazta. Vale, orduan ezakitzer egingo dugun. Bai, galdetu, zer egiten du musikari batek promoan ez dagoenean? Galdera hori ere egin behar diot nire buruari. Aspertu egiten zara asko? Ez. A ber, sima saldu behar dut rollo lanean nagola, jotake, tal, baina, lanean nago. Vale, lanean zaude. Vale. Nago. Ze kontzertuak orainez? Momentuz ez, baina, urrengo hilabetean ja hasiko gara. Bai. Urrengo hilabetean, depende honen emisioa. Claro, ez dakit. Hasiko gara. Hasiko gara. Momenturen batean. Aste batzuk barru. Hori da. Hori oso ondo dago. Vale. Orduan, kantuak sortzen ariz omen zara? Bai, hori da. Esan dezakegu. Bai. Nola sortzen dituzu kantuak, edo? Zein da zure inspirazio iturri nagusietako bat, baldin baduzu? Edo zer. Ez du tolan movida konkreturik, rollo, bakitela mitiko, me inspira todo, tal, baina egia da, Ez zaitut epaitu? Bazpare, nik epaitu nire buru. Sinisten duzu baina inspirazioan, posible da? Supo baietz, bai, baina edozein esparrutan baduzu inspirazioa. Imagino zure lanean ere inspiratuta egon barzarela, rollo behintzat gaizki espasatzeko. Ja, lanean bai, baina kanpo espentsa, Espentsa. Bez? Espentsa. Vale. Galdetu nahi nizun, ez daude kontzertuak ematen, baina egia da, ze fetxatan, bai, urriaren 10ean egongo zalera Iruñan, Fermin Muguruzaren azken kontzertuan, Jesus. Joder, bai. Azken kontzertuan. Bai. Ta? Ez dut uste azkena izango denik, baina... Ze sorpresa! Baina, rollo... Bai, horre gota. Kristona, Nafarroarenan. Ez da mito aroa, baina, Bueno, ez da zertan izan behar. Guapo. Bai, ez? Ze Fermin Muguruza bada zure referente potente bat, zure bizitzan edo? Igual ez, Bai. Holan, zuk esan baduzu, pues bai. Ez dakit, igual ez hain referente... Bueno, a ver, Lorena ez da referentea diot. Fermin Muguruza da, Fermin Muguruza. Oso pertsona garrantzitsua. Hori da. Hori egia da. Bai, erreferenta bat da, niretzat. Fermin Muguruzari ere gonbidapena hemendik, bale? Musu handi bat, Fermin. Gonbidapenak aipatu ditu dela, ni geratu naiz sarrera gabe. Lortuko zenidake bat? Niri? Bai. Saiatuko naiz. Bale. Saiatuko naiz. La mitika, saiatuko naiz. Galera bota dizut, pentsatzen... Baina benetan diot, Bai, nik ere bai.
Pertsona buru gogorra zara? Hau galdetzen dizut, zuk normalean sarrera bat nahi baduzu, eskatu egiten diozu pertsona horri, eta ez badizu lortzen, bigarren aldi saiatzen zara lortzen, hori. Buah, ezakit ondo zeldu da. Me da palo, ez. Bastante lotxatia naiz. Bai, ez. Baina, bueno, saiatzen naiz. Osa, gehienetan Eliasi eskatzen dizkiot. Gure manaierra. Ah, bale, Elias zuen manaierra. Eta Mikeli ere, bai. Bale, hombre, eske manaier batek lortu bitzake, ez? Errazten dizu bidea. Baina, bueno. Esan didate, moda oso gertutik jarraitzen duzula. Edo, bueno, moda kontuan izaten duzula. Saiatzen naiz. Bale. Kontuan izaten. Bueno, gustuko dut. Jarraitu oso gertutik ez, baina gustuko bai. Bale. Bai. Nola definituko zenuke zure estiloa? Kaotikoa, esango nuke. Bai. Erosoa. Beti txandalean, beti... Sorry. Zein da zure outfit gustokoena? Txandala. Argi dago. Bale. 7-8 urteko ume baten kamiseta. Hori da taia 7-8? 7-8, bai. 128 zentimetro. Clavao. Vale. Bai. Eta ya está. Eta, bueno, eta... Hotza egiten baldin badu, pues hori. Vale. Plumas bat, eta bestela, ez. Eta listo. Vale. Erropa asko daukazu, edo? Bai, bastante. Zure arropa guztia pixatu barko bazenu, zemat kilo izango lirateke? Pentsatzen duzu, gutxi gora bera. Ez dakit. Ez que depende. Ez que haude prenda batzuk asko pixatze dutenak, eh? Ja, claro. Mitiko kuerozko mobilaren bat, edo... 20 kilo. Bai, zera. Gehiago. Hori asko gutxi da? Hori oso gutxi da, 20 kilo? Jo, que ez bueno, ez dakit. Nik izan behar nizun 300. 300? Igual hori gehiegi, ez? Joder. Neguko 3 txaketa badauzkazu? Osa, hori dira 40 kilo. 15 bai. Jo, que se, 150 tamar, venga, va. 150 tamar, venga, pues txago bero bat, 150 tamar. Bueno, eta orain, jolas bat daukagu. Asko guztaiz daizkigu jolasak. Vale. Jarriko dizkizugu argazki batzuk, dira, bueno, tendentzia izan diren, arropak edo, eta zuk esan behar diguzu, ia alde edo kontra zauden. Vale? Vale. Lehenengo arekin hasiko gara, eta dira... Vale. Crop topak. Juicy. Bastante guapo, la verdad. Bai, ez? Bai. Crop topak guai. Guai, oso ondo. Vale. Bastante guapo, bai. Urrengoa dira sorbaldakoak. Estilo, bai. Bai, es que depende, ez dakit. Osa, igual nik ez dut... Osa, nik igual jazten badut, pues ikustet ridikulo nere burua, baina gero norbaite ikusten diot, digo, joder, nik uste depende nola eramaten duzun. Ja, hori ere egia da, Niri asko gustatzen zaizkit gauza asko, baina nire gainean ez, eta gero beste batean bai. Osa, niri pasa zait, igual zerbait probatu, y decir... Ja. En fin, baina gero ikuste duzu beste pertsona bate jazten dula, eta guai. Bada beste movida bat. Badaukazu moda referenterik? Pues, ya san, ez. Bueno, edo nor, es que ez dakit. Igual nere mitiko nere auzoko txandalero mitikoa... Vale. Bai? Hori adibidez. Edo amamak eta aitonak ere bai. Serio? Bai. Burberri asko eramate dute. Egia da, bale. Bai. J. Jaiber, olakoak, bastante guai. Egia da. Bai, erreferenteak. Bale. Aitona amonak eta kaleko txandaleroak. Bai, bueno, mitiko liau, beti badago norbait zure auzoan. Bai, beti. Ez bazarazu, klaro. Hori da. Bale, 3. Iratxo txapela duten jertxeak. Jo, orain supermodan daude. Supermodan, bai. Hau? Bai. Benetan, nun ikusten dituzuzuk, ba? Joder, pues badago... Bueno, es que... Egingo publicidad ahí, como por la cara, baina, bueno, badago marka bat, Voltat izena duena, eta badauka justu olako alkandora oso, ez da berdina, baina berdintxua. Bai, Eta oso guapoa. Vale. Nik hori jantziko nuke. Nik ez. Bai. Nik ez. Baina egia da txikitan,
moda ugaritua izan genuela, hau Euskal Herrian batez ere. Bueltatzen ari da, bada tendentzia. Vale, bueno. Esango nuke. Ikusiko dugu ba, a ver. A ver. Urrengoa eta azkena da sarekofia. Vale? Hau da, armaduretan erabiltzen dena, da baklava bat baina metalezkoa. Oso guapo, baina, karo, oza... Neri iruitze zait super guaia, Karo, baina eraman. Horrek bai 300 kilo. Jarri, karo, eske, vale, oza, baldin baduzu bat, pues claro. Orduan ulertzen dut, rollo 300 kilona. A ver, aeroportuetan eta holan bastante jodido. Badago abeslari bat, Nusar 3000, holako zozer jazten duna. Vale. Bai, rollo zuzenekoetan tabla. Alde do kontra? Alde. Vale? Speech guztionen ostean. Alde. Beti alde. Oso ondo. Bai. Vale. Gure gidoilari eta ilustratzaile Jone Bengoak egin dizkigu ilustrazio hauek, así que txalo bat, berari bai. Lantalde hontan daukagu denetatik. Fina, bai. Daukagu. Bai, abertze daukagu gehiago, hemendik. Vale. Beste zaletasun bat, esan didate, direla ikusentzunezkoak. Bai. Vale? Osea, dakizu asko, film, pelikulen inguruan. Hori esatute, bai, bueno. Zezara gehiago, filmak edo telesaiak ikustekoa? Filmak. Eske kosta egiten zait serie bat jarraitzea. Osa, igual askotan gertatzen zait, rollo, pues igual lehenengo denboraldia jaten dudala, literalmente, eta gero usten dudala, ez dakit zergatik usten dudala rollo horra aparkatuta. Hortxe, bale. Kosta egiten zait, osea, que nahiago dut igual filmak nahiago ditut. Badaukazu hola favoritorik edo jendeari gomendatuko zenioken bat? Ez dakit. Hierbe, adibidez. Hierbe. Bai, oso film guapoa. Ba, puntatu, ikusteko, bale? Hierbe. Oso guapa. Jatorrizko bertsioa edo bikoizketa, nahiago? Jatorrizkoa. Bai, Ba, mitiko film, como es cinefilo, no sé qué, mitiko meme hori, baina nik nahiago et jatorrizkoa, bai. Vale. Nik ikusi nuen Joker pelikula Txilen, zera El Guasón. El Guasón. Bai. Osea, ez hau gaizki, baina... Naruto bada Nacho pelea se va de la aldea, o algo así. Nacho pelea se va de la aldea. Gero, dago, honeko gara dit, esrek, ez dakitegia den, baina dela Sergio, el ogro enfadoso. Izan daiteke, igual lo de Nacho ere trola da, Igual bai. Izan daiteke. Eta euskeraz nola litzateke Nacho horrena? Nacho... Hostia, pues ez dakit. Nacho el peleas, Nacho borrokalari. Nacho borrokalaria erritikat. Ojo, Fermin Muguruzaren azken kontzertuan igual ere bai, Guau, vale. Vale, eta horekin lotuta ere daukatemen apuntatuta sukaldaritzaren gaia. Ze oso fana omen zara de Bear telesaiaren oso fana. Ari naiz orain desente ikusten, bai. The Bear. The Bear. Bai. Osa, nik ez dut esango, porque... Esan. De Bear. Vale. Eta sukaldaritzarekin zer ikusi dauka? Bai. Telesai horrek? Bai, bada tipo bat, bueno, Jeremy Allen White, mitiko tipo oso guapoa dena. Rosaliakin egontzana... Ez zait gustatzen. Ez da nire estiloa. Ez, Rosalia nahiago dut. A ver, nire bai. Vale. Bueno, baina tipo oso guapoa da, Bai, Mega atraktiboa, bai. Zait iruditzen. Mazadísimo, bai. Pereza bueno, karo, igual hori... Bai. Bueno, sukaldaritza aipatu dut, honako ginak hemen, gure krasen ingurua izketan. Bai, barkatu. Ez, lasai, bai, zera. Sukaldaritza, vale, deber sukaldaritzarekin zer ikusia dauka, bat konkistatu nahiko bazenu, zer sukaldatuko zenioke? Ba, patata tortilla. Patata tortilla, bai. Eta veganoa bada? Patata tortilla veganoa? Hori da. Vale. Ostras, baina galdera ona, Eske... Ondo dago planteatzea hori. Eske zaila hontan inklusiboa gara. Oso inklusiboa. Ba, ez dakit, igual kurriren bat edo veganoa...
tofurekin edo soja teksturizarekin. Konkistatzeko ondo, baina igual komuna konkistatzeko. Claro, es que ez da oso aproposa ere, rollo lehenengo zita batean. Bueno, ez dakit, baina eskerrik asko, rollo galderan gatik. Ez da ezer gatik. Mi esker. Pentsatuko. Vale. Orain daukagu beste gai bat, eta da Shin-chan. Bai, lehen komentatu bezute kantzelatuta dagoela, baina... Nor dago kantzelatuta? Shin-chan, pixkat. Nork esan du hori? Moto guztet esan dula, Bai, Asierrek pre-showan. Zergatik, Asier? Bueno, ditu bastante... El principio feminista irmoak, Shin-chanek, horretik esan dut, ez dut esan kantzelatuta dagoenik, Vale. Arkatu. Gaur egungo bete horreko ekin ikusita. Bai, bastante loko, bai. Ulertzet. Eta partekatzen dut, Partekatzen dut, peña. Nik ere bai. Badakizu Shin-chan imitatzen? Ez. Ya sé por dónde vas. A ver, ez dut eskatuko praka geizteko, baina, jo que sé, hori egiten. Bueno, vale, timidoagoa. Nahiagoet botxan. Vale. Zein da zure pertsonaje favoritoa? Botxan? Bai. Arriak gustuko ditu, de repente. Bai, Bai. Arriak gustuko zituen? Ne ustez bada como onena. Sin más, ez du asko hitz egiten, bakarrik hitz egiten du rollo momentu konkretu oso guapoetan. Behar denetan. Hori da. Vale. Eta jazta. Vale. Osea, edo zer esateko Botxanek ez du hitz egiten. Bai. Bakarrik akurate eta jazta. Bai. Vale. Nire favoritoa da, edo zen, Botxanen, neneren ama. A ver, bastante loco, Agresibidad. Baina, ezakit, kriston indarra zeukan, ezakit nik uste ulertzen dut, eta... Wow. Vale, bukatzen joateko. Nahi duzu zerbaiten promo egin, naiz eta zure musikaren promorik ez egin, baina edo zerren promoa? Vale, pues, konturatu gabe, torri naiz, nire lagun batzuen kamiseta batekin, rollo, Xerra Estudio, sopeña guapoa, txekeatu baien lana, eta jazta, pues hori. Vale, oso ondo. Batxalo bero bat. Xerra Estudio. Eta batzaz, eskerrik asko, igot. Kala fuerte bat, agur. Saioari bukaera ematen joateko, zer? Goterak dauzkagu? Vale, jarraituko dut, vale? Vale, Bueno, eta saioari bukaera emateko azken kolaboratzaileari paso emango diot. Lehen hor bakastitxean ikusi dut zerbait raro egiten, eta kontatuko digu berakia ze pasatzen zaion. Zuekin, Maialen Sorzabalbere! Hola, Maialen, oso ondo nago, eta zu? Ondo, gaur etorri naiz, bombilla batekin. Bale. Barkatuta hori? Orain txegarri dute ezakit, gotera komen daude, edo? Goterak daude? Ez que ezakit, supongo. Benetan gotera daudela? Benetako goterak dira? Bai, landarrek esaten dit badagoela, baina, bueno, lasai. Naiz superfana, goteren superfana. Bale, eta? Ai, ama, eta beti daukat prest motxila bat badazpada. Badaezpada, goteraren bat aurkitzen badet. De hecho, gaur ekarri det, kasualidadeak gaur ekarri det. Bale. Orduan, utzi det hortik motxila bat lehen, uste det, hortik. Ai, bai, hori, superrondo. Ai, ama. Eskerrik asko, Jone. Ai, ama, eske benetakoa da, gauza bat, nabil beti superprest, eta justo orain tokatu da guztia, bale? Bai, orain jarri dute. Esplikatuko dizuet, zergatik nago beti superprest, egingo dizuet unboxing. Ze orain egingo deguna, izango da, gotera euskera itogina da. Itoginak? Bale? Itogina da, eta gu izango gera itokuinak. Itokuin. Bai, bale? Ze jungo gera, hau etetera. Orain bertan. Hor jarriko nahi zurekin? Bai, hemen. Bombilla ja berdin zaigu. Vale. Sentitzen aiz pixkat, bere biziko espioietan Jerry misiorako gauzak ematen. Vale, bai. Edo pixka Doraemon.
ateratzen gauzak poltsikotik, Zaterako, bizitzari aurre egiteko kaskoa! Kasko bat? Beste bat. Bizitzari aurre egiteko buzoa! Buzo bat? Baina jantziko dut? Bai, bizitzan ubikatzeko mapa! Jariz nahi juten pixka pirritxera, Ja. Daukate ben pinganilloa. Hau izango da, gure espedizio mapa, barkatu hau igandean egingo dut. Hau, gaina ekarri gaur justo nahi eta gaztestenako mapa. Ulertzen, gu gaude hemen? Hemen gaude. Orduan, hau guztia egin beharko dugu, ez da biderreixa izango, Bale? Baina, bueno, hortako gaude. Bale. Eta goterara iritsiko gera. Bale? Nik uste? Pues hori, orgoian, aber zer dagoen. Bale, ikusiko dugu. Buzoan iretzako, arnaz hartzeko arnesa... jagontzai pila bat, hotza. Ni jantziko dut hau, bale? Guazen jazten, bai, superazkar. Baina arnesa eta guzti behar dugu. Bai, hombre, arnaz hartzeko. Ai, ama, Maialen. Bai. Baina, a ber, eta kaskoa, baina arriskutsua da, hau edo? Bueno, ez dakigu, bidetik zer aurkitu daiteken. Ai, ama. Ez du jende askok lortzen hau, protokoloa da guztia eramatea, bale? Potrokoloa. Bai, informatu naiz, Barkatu audioko langilei. Ja. Hau ez da, lan bat erreza, Ez, baina, bueno, ingo dugu. Hemen horbaitek noizbait itzali tapatu, gotera zeiten da. Eten. Eten du, gotera bat. Ez, bueno, gaur denok batera ingo dugu, bale? Bale. Ze, aldira kamarak etorri gurekin, ez? Bai moto, bale. Nik ez dut ezer ulertzen, Maialen. Bale, pues hau ja dago, motxila. Venga, motxila por si acaso jantziko dut. Eta, gotera. Txila, hostia. Jazta! Beitu, hau, eskista. Bale, nahi badezu, azken mezuren bat bidalik ja. Eskerrik asko denagatik, ama. Agur. Bale, agur. Bagoak. Un aurretik, saltito. Eman eskua. Guazen! Bueno. Ai, tibernago, superpotik, tiro lehenengo aldeelako. Kitxo lehenengo bezartea da. Ai, bale. Ateratzen dela, tope, zopo. Polizia, hemen ja, bez, ikusten ze epikoa den. Jendeak taldu du oksigenoa, eka makilla. Beharko dugu. Gun beharko dugu, noski baiet. Soka badazpada, bizitxuare, bai? Hau da eber ez da bestela, hemen zaborra dago toki guztietan, baina erabili daiteke, bale? Etxe erabili. Guazen. Hau pasatzen da, matxin enfokatu, baina ez asko. Jazta, nekoa. Hau pasatzen da, oksigenoa ez hartzeagatik. Vale. Guazen, Guazen bidetik. Oksigenoa hartzera, bale. Tau, bale, mapan agertzen da, hemen zerbait dago. Baina, makinu ez pasa, Maialen? Baina ere bat daudera, itiber, venga. Hostia, bale. Bueno, kalleja dara, baina ez da inbelte, Ondo ikusi dugu, lehumari nireki. A ver. Bale. Kroma bat da. Esta. Edo lazaira. Hemen gaur ez super segurut daukagu kriston segurtasun porapioa, bale? Txago, guatzen ekipo. Itxon! Horen bizten superdantea, nire iratuko dugu. Bale. Hostia! Ez da iratu, kitzali. Zer da? Junta eta, bale, zen mendi trailer bat. Dira super arriskutsuak kontagiatzen dute. Bale? Askoritza ikaste, bai? La goze. Osra, berriro. Berriro, ez pasa. Ez pasa. Ta te egingo du? Ez pasa, teide dugu. Animatzen ga. Gaude superheroa, guazen. Guek nahi duzue, baina, Bai. Claro, ze hau talde bada. Vale, venga, guazen. Bale, hemen, beste zerbait dago. Beste zerbait arriskutsua. Matxin sartutu lehenengo bezede. Barkatu, ez? Barkatu, bai. Da, talde terapia bat. Itxi. Pelutxe horiek, bueno, gauza asko ikusi dituzte. Beste behin psikologoak forratzen. Traumak datkate, bai. Bueno. Efe, kristolan soziala. Bai. Ba, uste dut? Jazta, hau guztia egin dugu tu. Itogina hemen egon barra. Hemen gaude. Hemen gaude. Bale, itziber, hemen gaude. Eta zer egin behar? Horein datu rokerrena. Hiru pausa, hemen ikadarra. Hau da, ez? Hau da. Baina zentzuten da, edo? Orain egin behar duguna da, ateako. Vale, errespetu. Hola? Bai?
Nora? Hostia, entzun dizu. Bai, nor da? Onikiko dugu atea. Gaude superheroak, gaude superprestotako gaino. Gaino negarreza, igual utzi, Barkatu. Guazen denak hemen. Venga, etorri, bidetik izango dizu. Bera izango dizu. Baina, ez, guazen utera hor. Ez dadila etorri burekin, mesede. Vale. Azkar. Venga, tale. Guazen. Egin ez superrondo. Baina, guazen ja. Hau ez dinez pasaitzibe. Baiale, eta kapizkat susto oraindik, bai. Kendu gauzak. Nire bai. Kendu gauzak. Baina nor ze? Claro, nahiko ez esplikazio batzuek. Bai, ama. Bueno, hori, gotera hoiek dira, ze komunean zegon norbain egarrez. Baina nor? Nor, zindegu esan errespetuagatik. Orduan, botako ditugu aukera batzuk, eta zuek erabaki zein den, bale? Vale. Komunean zegon negarrez eta bere malkoak dira, aukera bat izan daiteke, inaut elorrietan. Beste aukera bat izan daiteke, Xavier Madariaga. Urranditan sartu da hortan. Beste aukera bat izan daiteke, euskera inposatu dioten udaltzain bat. Zuek aukeratu. Edo izan daiteke ere Tom Lizarazu, hemen aukerak... Bizardunak taldea. Orain ETV baten gaudela, orain bertan ETV bintzer dago. Baia semanitakoak. Denakor, audientzia, kompetentzia. Bueno, esango dugu ya, Bai. Ja hemen gaudela. Bai. Barkatu. Ez te pasa zaio horko argiari? Apur bat, kling. Bai, funditu da. Zakit, gero konponduko dute. Funditu da, ez da? Aldezu galdetu da funditu den? Funditu da, lader... Erreda. Bai. Erreda, ze ondo, ze justo bombilla bat ekarri dut, eta konpontzera joan gaitezki beste aventura bat, ja berdin zaigu, boterarena, orain dokago aventura berri bat, aiziber. Vale, bueno, goaz, konpontzera. Konpontzera goaz. Bueno, eta saio amaitzen da, guazen agurrezatera, ez? Lehenengo. Lehortu ditugu negarrak. Eskerrik asko gonbidatuei, kolaboratzailei, zuei ere bai, eta etxekoi musu handi bat, eskerrik asko gu... Konpontzera goaz, konpontzera, mundua konpontzera, bai ale. Eta zuek ere. Eskerrik asko, aio!